www.radiovoce.info. Gaur egin dugu hemen agerraldia Gaztelu plazan, eta bertan, bueno, egin ditugu mobilizaziotako dei diferenteak. Alde batetik uste dugu Altsasuko auzia eta Altsasuko muntaia sententziaren ondoren eta gertatu den guztiaren ondoren eta atxiloketekin batetik elkartasun keinu bat adierazi nahi genion Altsasuko gazteriari eta bereziki kartzelan daudenei. Eta bueno, dei egiten dugu 14an eta 15ean, ekainaren 14 eta 15ean mobilizazioak egitera Euskal Herriko toki diferentetan. Lau hiriburuetan mobilizazioak egonen dira. Iruñekoa ostiralean izanen da 15ean, arratsaldeko 6etan San Francisco plazatik. Eta bueno, guk egiten dugun irakurketa da erregimenari lotutakoa, ez? Eta Espainiar Estatuaren ustelkeri horren barnean ere ze punturaino ari den hau aurrera eramaten, ez? Eta ze eraso den ez bakarrik Altsasuren kontra, baizik eta euskal gazteriaren kontra eta ze aurrera pausu ematen ari diren kriminalizazio horretan. Orduan dei egiten dugu mobilizatzea 14 eta 15ean eta noski ekainaren 16ko mobilizazioan Iruñeko kaleak betetzera eta bueno, datorren astean egonen dira beste iniziatiba batzuk ere gazte mailakoak, adibidez, ekainaren 14tik 16ra egonen da San Francisco plazan, ba, elkartasun gune bat, eta mundu guztiari dei egiten diogu bertaratzera.